esanda gauza neko negargarri dago, Aktualitatea alde batetiko bestetik begiratuta ez dakit nondik heldu asuntuari. Egia esan da, nahiko beltz, baina bueno, izugarrizko gonbidatu ditugu hor platoan, guztiontaz ziteko, eta neska, animoa pixkat altxatzeko. Bai, eta aktualitate badakizue azidoa gogoko dugula, beraz gaurkoan ere bagatuz bueltan... Golpez, kolpe! Aquí va a haber un enfrentamiento civil. ¡Viva vos! ¡Viva Santiago Abascal! Te deseo que tengas y te rodees del mejor equipo, que nunca te dejen sola y que tengas valentía para incomodar a los hombres amigos de 40 y 50 años del presidente del gobierno. Berrogeita urteko gizonak, 60-70-koak ere, akaso, miren Etxebeste Gabon. Gabon, bai. Belarra, Montero, kanpora, zer? Bueno, beraiekin kanpoan geratu baita feminismoa ez? Feminismoaren aldarria eramaten zutenak estatuko gobernura eta kanpoan geratu dira. Horrela da, ia da legegintzaldia bukatu dela, bukatzen zen, baina ia da gobernu berrian ere ez diela sartuko eta ahots feministak ez diela egongo ez dare edo bentsat ez dutenak hain argi defendatzen feminismoa. Pena bada, ze feminista garenok ikusten dugulako orain ez dela inor egongo benetan feminismoa beste gauza guztien gainetik defendatuko dunak. Egurra eman dute gainera, orain ministra berria danari, ez da, ikusi dutelako prozesiotan, kutsu erlijiosoarekin, eta esan dute atzera bide bat izan da, edo zer, ez da? Ze Montero gobernuan egon da, eta bere talde guztiak, egia da feminismotikan pauso asko eman dituztela. Hoi da, zenbat urte generamatzan feminismotik aldarrikatzen gauza pila bat aldaketa pila bat egin bartziela, legeak moldatu bartzirela, eskubidetan aurrera egin bar genula, eta beti erantzuna normalian zen, ez zela momentua, beste momentu batian, gizarteak ez zegoela prest, gauzak egiten nahi zirela, eta, egon da, azkenean baitare insistituta ere bai, eta Podemos gobernuan sartu zen, azkenean, naiz eta inorketzuen nahi, sartu ginen, eta gurekin batera feminismoa sartu genuen gobernuan, estatuko gobernuan, eta ikuskera horretatik feminismoak hainbat urtetan defendatutako aldarrikapen asko lege bihurtu ditugu. Horrela da, hori da egia. Oain legea dira, eskubideak dira, aitortuak, ganberatik pasatutakoak, eta indarrean daude. Eta hori da ikuste garrantzitsuena une honetan, ze aukera izan dugu, egin izan dugu, esan zen ezinezkoa zela eta egin dugu, auskalo beste momentu batean jarraitu dezakegunez, oain, esan dudan bezala, gobernutik kanpo geratu gea, orduan, oain egia da feminismoa berez gobernutik kanpo geratu dela, baina ikusiko dugu, baitarez feminismoa beti eraldatu duena, eta jarraituko dugu beste bide batetikan ere bai, gauzak aldatzen. Azken saioetan, adibidez, Mertxe Aizpurua izan genuen, bera kongresuan ere, eta Itxaso Atutxea izan genuen ere kongresuaz hitz egiten, eta esaten ziguten, Irene Monteroren kasuan ez da, oso gaizki tratatu zaiola, ate txikitik edo uzten jontzaiola, eta nahiko defenestratua bezala. Zuek hori sentitu duzue, eta sentitu duzue babes nahiko jaso duela Irenek zuen alderdian bertan? Bai, alderdian, denbora une oro beti defendatu dugu, eta baita berak egiten zituen legeak hori dudarik gabe, baina badakigu sistema zein den, badakigu eredua zein den, badakigu boteretsuak normalian oso eroso daudela baita ere, sistema patriarkal bat ezabatian, eta beren eskubide eta guztiekin eta eredu guztiekin, eta Irene azken batean izan dela, hor
aldaketa eragiteko eta patriarkatuaren aurkako legeak aurrera eramateko eta baita ere kritikatzeko baita ere hainbat botereren jarrera matxista mahai gainean jartzeko preste egon dena bera izan da, esango genuke, ezur mamitu indela Ireneren figuran feminismoak defendatu duena denbora guztian bere ministeriotik eta horrek nola botereak baita ere aurrean zegoen botere horrek gaizki tratatu du erasotzaile bat zelako beraientzat dudarik gabe, eta erasotzaile indartsua eta baita ere oso mediatikoa. Orduan, baina gauzak aldatu dira, hori dudarik gabe. Azkena Rubialesena ere bai, hori duela 5 urte, inor pentsatuko luke albiste bat izango litzatekeela, jendeak ikusiko luke normala bezala. Oain, gizartea aldatu da, gizartearen betaurrekoak jarri dira, jende askok jarri ditu betaurreko moreak, eta hori izan da Ireneren ministerioari esker. Orduan, horrelako gizarte matxista eta patriarkal batean oso zeudenak, pixkat ez dira oso gongo, eta pixka gehiago begiratuko dute egiten duten eta zerrez. Orduan, gaizki tratatu zaio, baina ez zuzen ere indar baten aurpegia izan delako. Erakusle izan da, eta berak egindako hor geratuko da. Hori egia. Besteak beste ikusi dugu ere bideo honetan, izugarrizko irudi politak, Milei Vox goraipatzen, Santiago Abascal goraipatzen, gero Ferrazeko irudiak etengabe egun hauetan, fatxodromo guztiak kalera, arranotx horiek leku guztietan, ezagik, 78ko regimenan bueltan gabiltza, hau ziklikoa da, arriskutsua da, kontu zibili behar gara, edo zer? Arriskutsua beti, ultraeskuinaren diskurtsoa beti da oso arriskutsuak, normalian hartzen dituzelako gaina nahiko signifikante oso hutsak eta nahiko azalekoak, eta horiekin astintzen dutelako sentimenduetatik, jendea, arrotu, berez baitare divertigarria izan zen bideotan ikusi ditugula denetarik arranoak, rosarioak, eta, hortzegoen merchandising guztia, marka Espainia esaten dute, hor dago, marka Espainiaren guztia, hor dago, Ferrazen aurrian, baina baitare, ikusi dugu emakume bat ez zegila zergatik aizen, en plan de, kontra quién vamos, hori da baita ere trending topic, da en plan de, hemen gaude, ikusi ditulako simbolo guztioik, eta esto es España, guazen, orduan, nire bai, banderakin edo berdin du. Noren aurka, auskalo, berdin du. Baina banoa, ze hor dago nire, marka Espainia guztiaren, simbologia guztia, ordea, jungo naiz. Utsa da, erabat utsa da, simbologia utxetik egiten dute, orduan, baina hori arriskutsua da. Estatu kolpe arriskua izan dezake honek, kutsua izan dezake, generalean, normalean esaten da ezetz, baina itxura hori eman dezala ez da. Gogoan dute hori da, eta itxura hori baita irudikatzen saiatzen nahi dira, ultraeskuinetik eta Abascal eta Vox eta hau guztiak, baina egia da, gero zifrak ikusita ez dira hainbeste, eta legegintzaldia aurrera doa, gobernua aurrera doa, ez dakazter ikusirik Argentinan gertatzen denarekin, da eta kagun gobernua, eta denbora pasahala ikusiko da, baita ere galduko dute, astintzeko gaitasun hori, baita ere momentua aldatzen delako, aurrekontuak onartzen direnean beste etapa bat hasiko da, eta horrekin baretuko da dena. Baretuko da, eta, baina divertigarria ikusiko dago, Milei Argentinan egiten duen, ze horre baita ere, lagunduko digu nik uste, hemen, jendeak ikusi dezan, zer egingo lukeen, Abascal presidente orde izango balitz, ze bultzatuko lukeen, Argentinan ikusiko duguna. Imaginatzen Abascal, Milei bezala ateradan bezala hor dantzan eta... Beste estilo badaka, eskoli da oso argentinarra. Argentinarrak dira pixka gehiago horrelakoak. Espainian da gehiago... Eizan ateako litzateke edo Abascal, zalantza ere. Espainiako fatxa eredu marka da, hoi da rantzia, zuk esan duzu hoi da, pixka gehiago geldoagoa, serioagoa, en plan, estatu kolpea, pom, ez da, hain mediatikoa, beste estilo bat da. Baina, agian aldatuko du, ikusten badin badu, horrek badakala tiroia, agian ikusiko dugu baito gero despeinatuta eta horrela, eta, auskalo. Ojo, Abascal hile luzearekin, ojo, oindik hor daukagu ikusteko. Agian badago nunbait, zen ikustu eta 16 urterekin den experimentatzen dutela, sagreina horiekin, eta agian berak ere bai egin zuen. Denak esperimentatu ditu irudi estraño xamarrak egia. Esaten ari gara, gobernuan ez zaudete, dagoeneko, baina gobernuak behar zaituzte. Bai.
Hoi da kontua, ez? Ez zaudete, ez. Ministerioak ez dituzue, ez. Hori da. Baina, egon behar zarete. Derrigorrez beharrezkoak zarete. Bai, hori da, eta bueno, sumarren gaude, ez da denek esaten duten, oain zer, sumarren gaude. Aldarrikatzen nahi geana oain, aldarrikatzen nahi diena Jon eta Irene eta estatuko, eta diputatuek, eta Podemoseko diputatuek da, ahotsa aukitzea, hain zuzen ere, oain, eratu den gobernu horretan eragiteko moduren bat, parte hartzeko moduren bat ireki behar dela. Hori da, sumarren baitan, nola planteatzen diren erabakiak hartzeko mekanismoak, eta hori da, azken batean aldarrikatzen nahi diena, logikoa denez, ez? Ja gobernua eratu da, ja tentsio hori ja pasatu da, oain ikusi behar da, hemendikan aurrea, hurrengo lau urteetan erabakiak nola hartuko dien. Eta nola, hor, ze ginen, 16 alderdi sinatu genunak akordioa, ez? Sumarren baitan egoteko, 16 proiektu daude. Bakoitza batzu baetare eskualde mailakoak, denak ez dira ez da estatu mailakoa. Orduan, baina hor daude aldarrikapen asko, ahotsa asko, bozka asko, jende asko, proiektu badakana, orduan hori guztiak ikusi beharko dira, nunbait, mai politiko bat edoratu beharko dute, gai garrantzitsuei buruz eztabaidatzeko eta erabakiak hartzerakoan, akordioa sinatu duten alderdi guztien edo ia guztien, esango nuke ze batzuk oso txikiak dira eta neko kanpoan geratu dira, baina beste batzuk daude, diputatua dira eta sinatzaile horiek izan behar dute ahotsa nunbait aurrekontuetan eta bestelako erabaki. Miren, zer moduz Yolanda Díaz? Jatorra da. Bai, nik ezagutu ninean, honez berarekin hainbat alditan, oso jatorra da. Gero politikoki ez dute eztabaidatuko nola kudeatzen dituen akordioak, ni beste estilo batekoa naiz baita ere, baina hemen Euskadin beste estilo bat dakagulako. Madrilgo estiloa nik uste dut dela, ikusten dugulako, pixka faranduleroa, ez dakit, metapolitikan ere, bai, ez dakit gero, baina, hemen beste estilo bat dakagu. Haien zurrunagoa gea, ez dakit, baina jatorra da. Jatorra da, eta nik uste argi dagoela baita ere oso argi dakala zer defendatzen duen, ze eskubide aldarrikapen defendatzen dituen, oantxe bertan argi dago bera defendatuko duela SMI igotzea, adibidez, lan eskubideak, lana da gure bizitzaren eren bat betetzen duen gauza bat, eta hor gure eskubideetan aurrera egitea ona izango da gizarte guztiarentzat, eta oso argi dago berak defendatzen duena defendatzen du, eta espazioak defendatzen duena bera defendatuko du ere bai. Orduan, ondo, gero ja, bakoitzan estiloa, jatorra iruditzen zait orokorren. Hori da politikoki zuzena izatea ere, Miren. Ez, hori da, tratuan, zemuzkoa da, tratuan oso jatorra da. Gero politikoki zuk esan duzuna. Gero, gauzak egiteko moduan, gauzak kudatzeko modua, bakoitza daka bere estiloa hemen ere, bai. Orduan, bera daka bere estiloa. Eta bakoitza berea. Hemen Euskadin beste estiloa dakagu. Hoi galdetu behar nizun, Euskal Herrian ari gara hitz egiten Espainian fatxodromoa topera dagola. Euskal Herrian badakigu, hauteskundeak, mamu hori ez da, noiz denak porra egiten dugu, ekainan, esan ziguten ere, behin baino gehiagotan etorri diren politikariak esan digute, nik uste eta aurreratu egingo direla, hori badakigu, kontua da, noiz, ari dira esaten, martxoaldean izan daitekela, datak ere ari dira, korrikarekin ez zote duen elkar joko. En fin, hauteskunde datoz, ez zegiro dago Euskal Herrian, zegiro dago hauteskundei begira, ze horri ikusten ditugu, eta zegiro dagoen ere aldugu Podemosentzat, ez da? Horri ikusten dugu jeltzalek azken hauteskundeetan, Bilduren igoera, zuen ez dakit hor geratzearena igotzeare bai, nola ikusten duzu dena? Nola ikusten dugu, esaten dugu polarizatua. Polarizatua. Era bat. Osea, maila autonomikoan badakigu diskurtsoa dela oso, baitare, signifikante oso emozionalki eta dago oso polarizatua eta oso, beti esan demedera, hemen, eta nazionalismo ikuskeratik, eta, hor dago oso baitare beti polarizatua, bai PNV-ren eta EH Bilduren artean. Eta hor beste alderdiak, galtzaile geha orokorren, zenbat eta indar gehiago hartu horrek, lehia horrek, eta baitare, nola ez, aurrekontuen negoziazioan estatu mailan ere bai, bakotza, saiatuko da baitare, lehia horretan, Euskadiren defendatzaile bakartzat irudikatzen bere burua, izango da, polarizazioa ikaragarria. Daten inguruan, egia da, hemen, aurreratua, atzeratu, mantendu ez mantendu dena, azken batean, markatzen duena agenda da. Europako hauteskundeak, hori badakatela zadata, finkatua, gainen, eta kontua da nola mugitu 2 hilabete
hoiekin ez kointziditzeko, polarizazio horretan, ez duelako laguntzen. Claro. Europari buruz egiten dugunean, beste gauza bati buruz egiten dugu, ez hain beste polarizazio horretan diluitzen da, eta orduan, ez dio Urrutiko geratzen da, nahiz da oso gertu tratatu beharko litzeuke, gainera ikusita Europa nola dijoan. Ai, era bat ados. Jo, eskan nola dago Europa. Baina orduan, horrekin ez kointziditzeko. Eta data badirudi zentzuzkoena, edo porretan gehien Bota, zein? martxoa dela, baina euskalo, aian iraiera juten geha. Ez dut uste. Ez dut uste inorri konbeni zaizuenik gainera, ez da politikoki. Baina baita ere ikusten nahi gea, zenbat diru jarri nahi duen AJak eta nola dagoen Osakidetzak eta zenbat diru jarri nahi duen zerrendetan, itxaron zerrendetan bera egiteko eta agian, kalkulen bera, agian gehiago itxaron behar du. Horrela, hain simple, diru pila bat, poliklinik, Kiron eta bestelako enpresa, osasun enpresa pribatuentzat, derivazio pila bat, dena benga, itxaron zerrendak murriztu, horrela jendea jun daiteke oporretara baita ere udaran pixere sentsatu eta jazta, nire operatuta nago, dena oso ondo doa, eta horrekin jun hauteskundetara. Ez dut uste, martxorako denbora emango dionik, Osakidetzaren gainean zadakagun irudia aldatzeko. Polarizazio hortan, ikusten duzu izan daitekela aldaketa bat, ikusten duzu adibidez jendea igual polarizazio hortan esatea, ez dugu nahi. Ez hau, akaso zuek jaso ditzakezue boto hoiek berriz ere? Hainbat inkestetan jasotzen zen, eta hori egin zigun ilusio asko gainea, zela bozkatzaile bai AJaren, EH Bilduren eta PSeren bozkatzaileen artean, beren alderdia bozkatuko ez balute zen bozkatuko lukeen, bigarren aukera gu gehala, orokorren orduan, jarraitu dezala EAJak egiten duna egiten, jarrai dezala, ze bat irudi ez dioela oso ondo Zui komeni zaizuela guri komeni zaigu, jarraitu dezala hori baitunpeko eskolekin topera, benga Osakidetzako privatizazioarekin, privatizazio guztiekin, baita ere Zaldibar, eta dena jarraitu dezala berdin, ze horrek mesede egiten digu. Ondo, pentsatu lehendakari gai, zeintzuk noizko emakume lehendakaria? Miren, akaso animatzeko momentua dezu? Oso nago Gipuzkoan, Gipuzkoako batzar nagusietan, dakagun lanarekin gaina, ez dakate pentsatzeko beste horretan. Beste batzu daude, gogo handiarekin gaina. Miren Gorrotxategi gaina gogo handia dazka, adibidez Podemosetik, ikusiko dugu gero, militantziak eta akordioak eta elkarrekin eta hor gauden guztiak zera bakitzen dugu, baina nahi bintzat ilusia egingo liake. Mirenek jarraitzia hor eta gaina, ilusia daka, eta aia ezagutzen du, legebiltzarra, imaginatu, 40 lege tramitatu dira legentzali honetan, ikasi beharreko guztia ikasi dute, ja. Orduan jarraitu dezatela ikasi dutenak, ze ja, ez dago hainbeste ikasteko ni berria izango entzateke eta, mira, dakina jarraitu dezala. Dakina jarraitu dezala, hori da, begira horregatik, dakina jarraitu dezala ekine. Gabon, Miren Etxebeste. Gabon. Galdera zuzen batzuk, gauza berriak ez dira. Egun hauetan ikusi ditugu epaileak, epaitegi atarietan elkartaratzeak egiten, amnistia lege proposamen horrekin badirudi, orain kezka dagoela. Kaso kezkara egin du eskuineko hainbeste epaile izateare, eta kaso, independentzia hori aldarrikatzen duten hori ez ote den existitzen. Edo nola ere, azpien bintzat erabakitze eskubidea, estatu plurinazionala, hor badago alako mamu bat, kezka eragiten duena, sektore atzerako hienean. Non kokatzen duzu zeuen burua? Euskal Herritik, segia da, meloi hau Madrilen zabalduko dela, baina Euskal Herrian nola kokatzen duzu zeuen burua? Geure burua, eman dugu legegintzaldi osoa 4 urtez eskatzen Urkulluri autogobernu ponentzia ireki zezala, eta ez du ireki. Urkullu izan da, EAJ izan da, ireki nahi izan ez duna, Eta gu hor, atrakarekin, ia betero, autogobernu ponentzia noiz. Eta, bardoan kokatzen dugu, autogobernuan. Gure buru autogobernuan kokatzen dugu, eta gaina ponentzia horretan. Urratxik espero da, autonomikoak pasa horretik? Ez, horretan? Ez, keba. Aian hor, galdera hona izan gontzateke zergatik ez zuten irekitzen EAJ eta PSeri. Aian hor desadostasuna handiena dazkat eta horregatik ez zuten ireki. Horri buruz galdetu nahi dizut, ezagit ados behintzat, egin batean jarri dira, zer demontre gertatzen ari da hezkuntzalearekin?
Akordeo bat iritsi zela, ganberan 191 osatzen zuena, eta babes hori zekan, baina gero, akordio itun, handi eta politi horretatik, atea ziren akordioak ez dituzela bete, EAJak ez du bete, eta aurkeztu zuen zirriborruan hainbat gauza kanpoan geratzen ziren. Adibidez, eskola publikoa ardatz izatearena hori adibidez, baztertu izan zen, eta beren helburua da orain hezkuntza sistema publikoa, edo hezkuntza zerbitzu publikoa sortu eta hor sartu bai itunpekoak eta publikoak berdina izango balira bezala. Hor guk itunpetik itun horretatik kanpo geratu ginen eta horrela esan genuen, ze ikusten genuen horrekin dakagun segregazioarekin gaina, kontuan hartuta. Erabaki horrek gu kanpoan utzi gintuen. Eta gero ze pasatu da, tramitazioan PSek sartu zula azken momentuan hizkuntza ereduak mantentzearena, naiz eta defendatzen duen EAJak ez dakala baliorik, esposizioan dagola, hasieran dagola, ez dagola artikulatuan, baina badaka balioa, eta PSek badaketa horregatik sartu zuen hor. Azken batean edo zen zentrok baliatu dezake hori, esposizion de motivos atal hori, defendatzeko aukera dakala ereduak mantentzeko dauden moduan. Orduan, horrek EH Bildu kanpoan utzi du, baina berandu, ze norabidea oso argi zegoen hasieratik, hain zuzen ere, lehen zirriborroa aurkeztu zenetik hori, ikusten zen pixka bat noran zijoan eta PSren aldarrikapenak zein ziren, eta orduan irutzen zaigu, hainbat gauza itunean zeudenak ez diela jaso, oso garrantzitsuak zienak, itunaren mamia zirenak, eta, lehenengoak ikusi genunak eta gaina salatu genunak gertatzen ari izena gu izan ginen, horregatik eta gero oain EH Bildu, baina ja berandu, ja legea tramitatzeko moduan dago eta gehiengoa dakate, eta badirudi, behintzat asmoa dakatela, naiz eta 154 bakarrik izan, hezkuntza lege bat aurrera ematea, dago moduan. Akaso, herritar askorentzat urrun geratu daiteke lege izena bera, hezkuntza zera, baina azkenan oso eztabaida sozialak dira, eta privatizazioaren puntu bat ere badu ezta, puntu ilun hori badauka. Zentzurretan, ikusi dugun hauetan besteak beste, kasu horretan, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bildu, beste hainbat ordezkaritza politiko zabalarekin, baina hizkuntza eskubideen eztabaida ere bete-betean gurutzatu da, besteak beste berriz ere Madrildik etorritako hainbat epairen harira. Guzti hau nahas-mahas batean elkartzen da, zein irakurketa? Madrildik etorritako epaiak eta hemen emaita, azken epaiak hemengoak izan dira, eta gaina izan dira okerrenak. Madrilgoa izan zen azken batean, legearen, toki erakundeen legearen artikulu batean esaldi bat kentzen zuen, zena euskara hutsean egin zitezkela plenotako deialdiak, edozein bai testu, baldin eta inork ez bazuen balizko moduan justifikatzen etzekila euskara. Hori kentzen dute, eta hori kenduta, baina dira testu idatziak, eta da oso ofizialak, eta hori bi hizkuntzetan egin izan da demora guztian, eta ez da ezer gertatu. Nik euskaraz irakurtzen ditut deialdiak, euskara dakitelako eta gustatzen zaidalako, baina hor dago ez. Baina gero bai, azken sententziak izan dira nire ustez eta euskara inguruan eta teknikari izandakoa eta hizkuntza politika baita Euskadiko Podemosen arduradun bezala, hor bai ikusi genuen taldean, hizkuntza politikako taldean, beste pauso bat eman zela, eta izan zen Auzitegi Gorena, Euskadiko Auzitegi Gorena, emantzuna, eta normalizazio dekretuko hainbat artikulu eta hainbat kapitulu eta puntuk ezabatzen zituen, eta gaina diskurtso nahiko oso PP Voxen diskurtsoa onartuta eta erosita, orduan izan zen nahiko, hau beste gauza bada. Hau ez da esaldi bat kentzea artikulu batetikan. Hau da beste gauza batzuia gure normalizaziorako erabiltzen ditugun tresnak baliogabetzea. Adibidez, errealitate soziolinguistikoa kontuan hartzeko aukera baliogabetzen zuen. Auzitegi Gorenaren, hemen Euskadiko Auzitegi Gorenaren ustez, hori baliatu daiteke gaztelania baztertzeko.
Kontxo, baina ez du jartzen baztelania aztertzen denik. Jartzen du errealitate soziolinguistikoa kontuan hartuko dela euskararen normalizazioan aurrera egiteko. Noski, horrela egin dugu 40 urtez, ze jarriko du dekretuan. Hori, oain, badirudi arazo bat dela. Baina hori da, gudakagun tresna oinarrizkoena hizkuntza politika egiteko. Orduan, hor bai, gu diferentzia bat egin genuen, eta gainera adierazpen berezi bat atera zen eudeletik azken epai hoien inguruan ere bai, eta hor bai gu batu ginen. Baina egia da kontseiluak deitutako mobilizazioa beste momentu batean egin zela, duela hilabete asko, epai horiek kontuan hartu gabe, manifestuan ere bai ez dielako bereizten epai batzuk eta besteak, eta orduan, gu hizkuntza politika beste momentuan, eta ez politika hitza beste momentuan hartzen dugu, eta badakigu epai guztiak ez direla berdinak, epai guztiek ez dakatela jatorri berdina, eta orduan bereizketa egitea garrantzitsua dela, benetan baldin badugu euskararen normalizazioan aurrera egin eta aztertu zer den epai bakoitza. Zentzu horretan eta bukatzeko, orduan ibilbide horria zein da? Zeintzu beharko lukete urratsak, berme batzuk ezartzeko, ze ikusten da, oldarraldi bat badago. Eta behin, hizkuntza eskakizunen dekretua berritu. 97koa da, dekretu bat izateko denbora gehiago eman du ja, aspaldi berritu bartzen, aurreko legegintzaldian hasi ziren mugitzen ere bai, eta legegintzaldi ona bukatzear dago eta hor dago, baina ez dute tramitatzen eta onartzen, eta hor dago azken batean, nik uste ez da bai da nagusia, hizkuntza eskakizunak. Eta, hor hitz egin beharko dugu denon artean ikusteko nola nahi dugu izatea hizkuntza eskakizunen baraudia hemendikan aurrea eta nola regulatu, nola orokortu, nola baita ere malgutu, baldintzak, nola, ikusi, baita ere nola egingo dugun hemendikan aurrea hizkuntza eskakizunekin, baina hori da urrats oso oinarrizkoa eta Eusko Jaurlaritzak ez du nahi izan hori aurrera eraman. Zergatik. Ez dakit, ze zirriborroa hor dakate. Eta gaina ekarpenak egin genitu, ez zituzten jaso, EH Bilduk egin zuen ere bai, ez zituzten jaso, hor dago zirriborro bat, kojuak egin ditu ere ekarpenak ere bai, baina ez dute tramitazioa martxan jartzen. Beldurra dakate agian, akaso, ez dakit. Gustatu zaitekine, galdera egin beharrean berak egin dizu, zergatik bate daki. Gonbidatua dakazutenerako, egin galdera, edo jarri kopia. Mira nekau zioen, erantzun. Baina gustatu zait, zergatik, hortxe galdera. Amaitze aldera joateko, asteburu honetan, emakumearen aurkako indarkeriaren eguna dugu ere, azaroak 30 ere hortxe dugu, zaintza, privatizazioaz lehen hitz egin duzu. Hor meloi handiak eta asko daude, feministatzat duzu zure burua, zalantzi gabe, greba bai? Alde, eta horre bango gea, mobilizazioetan, babesteko, ze aldarrikapen oinarrizkoak dira, gaina gure eskubidetan aurrera egiteko, eta, espero dugu horre egotia arduradun politiko beste alderritakoak ere bai, ez? Nola ikusten duzu giroa? Giroa ez dutela nahi, ez zaila gustatzen. Nire guztetu dut giroa oso argi, eagotak uste du bere burua dela emakundenekin eta dena oso ondo bikain egiten dula eta inork ez dakila bera baino beto zer egin behar den, baina hor dago errealitatea, mobilizazioak hor daude, datuak hor daude, zifrak hor daude, sexu erasoen gorakada, inongi ez dago, ez du egiten, argi dago, eta badakigu ez dela hemen bakarrik gertatzen gauza bat, baina kontxo, gu hemen gaude, honetaz arduratzen geha, eta hainbat gauza daude, erakusten dutenak ez dakatela benetako konpromiso bat. Berriki, joan den hilabetean hemen Gipuzkoako batzar nagusitan adibidez, krisi zentroak, kanpainan iragarri zituztenak egin guztela krisi zentro bat, sexu erasoei arreta egiteko, 24 orduz, astean 7 egunez, ministerioak egin duzulako, diru pila bat iristen da Europatik bat egiteko, badakigu lizitazioa bertan bera utzi zutela, dirua deskonsignatu zutela, eta orduan joan den hilabetean eraman barri izan genuen osoko bilkurara, konpromiso bat dirua mantentzeko eta krisi zentroiek irekitzeko. Hor dago konpromisoa, ez? Gero, naiz eta gindu egingo dutela, ez dute egiten eta gainea atzetikan uste dute egin dezaketela inork salatu gabe. Ez. EJaren eta PSren konpromisoa nire ikuspuntu feministatik oso lausoa edo oso lausoa da edo ez da existitzen, kasu askotan.
hortxe, amaiera bezala, fin, esan dugu porra, jarri duzu data mai gainean, martxoa, ile eguna ere esan dugu, ojo, ile ere eguna esan dugu baina martxorako utziko dugu. Azken igandea. Azken igandea. Ere porra. Esan egin du, porra, zuzenean. Bueno, azkenekoa ez da este santua, justo uste dut, justo aurrekoa. Aurrekoa, justo aurrekoa. Aurrekoa, bale, korrika amaitu horren gorun, ene zenbat gauze izango ditugun Euskal Herrian. Miren, etxe beste, mila esker, plazerra, ondo segi. Plazerra, eskerrik asko. Etorkizuna entzuten dudanean bakarrikitza, da como ez dakit konstante bat. Datorkit burura heldutasunaren kontzeptua eta bebi sistemaren barruan zer suposatzen duen pertsona heldu bat izatea. Ba naiz pixkat hedonista eta bai da ez, momentua eta gero pixkat etorkizunari begira sartzen zait angustia edo beldur hori. Bai, nik uste gertatuko den horrek bai elikatu duela apur bat nire antsiedade sentimendu hori edo ez. Bueno, hemen ikusten ari gana geruzak arakatzeko ariketa oso interesgarriak, eskerrak arnasa hartzeko batzutan badukagula euskal pentsamentua, euskal filosofia eta jakin dugula hor Lore Agirre, Gabon, eskerrak hortzaituztegula olako gauza txukunak eta berriak ikusteko. Zingo genuke jakin gabe, ez da? Zingo genuke jakin gabe. Jakin ere. Esai ez du Lorea, zintzu dira euskal jakintzaren erronkak, egon, hola, galdera erresa hasteko. Bai, galdera xinpleak, erantzun xinpleak. Esango nuke espazio kritikoak sortzea eta pentsatzen jartzea. Pentsatzen jartzea. Hori zera deno pentsatzen dugu, esan nahi dut, gizaki guztiok, ez? Baina esango nuke modu kolektiboan pentsatzea. Orain artean geure buruaz, geure kulturaz, geure hizkuntzaz, geure herriaz, munduaz pentsatu dugun horren transmisio bideetan sartzea, jakitea zer esan da, zer esan dugu, zer esan dute, eta guk horren aurrean zer esan dezakegu. Orduan, kolektiboki egitea, genealogia bat ezagutzea, eta esango nuke, saiatzea pentsatzen, Dona Haraway filosofoak esaten duen bezala, ohartuz gure pentsamenduek ze pentsamendu pentsatzen dituzte. Alegia, pentsatu dezagun, aldan heinean edo ariketa eginez, pentsatzeko jartzen diguten marko hori nolabait zirrikituak irekiz. Edo galdetuz geure buruari zergatik pentsatzen dugu guk hau. Kolektiboan edo gure herrian zergatik pentsatzen dugu guk hau. Pentsatu liteke beste modu batera, beste hipotesi batetik abiatu gaitezke, eta agian, beste eszenatoi batera iritsiko gara, ez? Eta hori ere importantea da. Norberak bere burua ere zalantzan jartzea. Nik hau, zerka elikatzen hau ni tesi honetara iristea, zer ari naiz pentsatzen, sakonean zer dakator, ez? Esan duzuna hori egia da, pentsatu denak pentsatzen dugu, akaso ez oso ongi, baten batzuk, baina orain tresnak desberdinak dira edo berritasunak ditugu etengabe, ez da? Pentsatzeko modu hortan besteak beste, sare sozialetaz hitz egiten ari gara, adimen artifizialaz hitz egiten ari gara, nola kudeatu pentsamendu bat, bombardeo jarraitu batean gaudenean eta gainera kontuz, nola egin filtroiek, ez da? Komplikatu da. Nik adimen artifizialaz, nahiz aditu bat. Egia da, azken aldian, hitzaldi batzutara jo naiz, eta gauza batzuk irakurri ditut, eta uste dute, bada hola horre, oraindik oso argi adimen artifizialak norainoko eragina eta zertan izango duen, ikuspuntu diferenteak, ez? Nik, entzun ditute, esango dute, adimen artifizialakin dabiltzanen informatiko edo ingenieriei, eta horiek pixka bat somatu diete garrantziak kentzen bezala. Ez esaten, hau ez da makina bat pentsatzen duna, baizik hau da, nolabait estadistikoki funtzionatzen duen makina bat, baina, esponentzialki eta, azkenen beak egiten duna da, zuk hitz bat emate jozu, eta estadistikoki hitz horren hurrengoa zein izango da asmatzen dizu, ez? Eta horrela, osatu arte, nobelak, liburuak eta nahi duzun guztia, ez?
Orduan, ez du pentsatzen, egiten du nolabait dauken masa datu horien bitartez, kalkulatzen du etorria ditzan ondorez, ze hitz etorriko da. Normalki, gehientan da dator, orduan etorri da jartzen du. Eta da eta gero zer, hori egiten du, esaten du hori, esaten dute, hori ez da larria, horrek ez du, baina gero egia da, badirudi, ariketa hori egiten, esango genuke mugagabe edo filtrorik gabe edo egiten badu zer egiten du, asmatu, zer egiten du, gezurra esan, guk egiten duguna. Esan nahi dut, ez du guk egin. Baina zilegitasun bat emanez gainera. Claro, hori da, esan guk egiten duguna, gure gezurra ere zilegitasun ondiak ematez zaizkie, ez? Gezurra askoren gainean bizigia, ez? Baina, esan nahi gezurra egiten du, asmatu egiten du, inventatu egiten du, existitze ez diren gauzak, existitu gertatu izan balira bezala botatzen ditu, ze badijoa bere kombinazioak egiten da, lako batean, ez? Eta orduan, horze, nik uste dut, behar bada inoiz baino gehiago egiak sofrituko dula asko, naiz eta egia... Segurazki, egiaren esanahia berdefinitu beharko dugu, ez? Egia baldin eta ulertzen badugu dela, komunitate batek konsensuan jartzen duen, zerbait esaten du hau egia da, ezta? Eta orain uste dut hori pixkat eskapatu ingo zaigula konsensu horretatik, eta agian adimen artifizialak berak erabakiko dula zer dan egia, edo guk sinitsiko dugula horti datorren guztia egia dela, ez? Orduan, iritze zat. Bata idakia, zer pentsatuta egia ies egiten duela gure autonomia edo gure jabetzatik. Nik froga batzukin ditute. Nik ere. Eta, kontuatzen zara gezurrak esaten ditu. Osa, gezurrak ezuk planteatzen diozu hauzi bat, eta behak, badijoa, momentu batean ez du igual oso ondo harrapatzen nundin ora jo, eta ekartzen dizu Tailandiako adibide bat Euskal Herrira aplikatu, Euskal Herrikoa balitz bezala, eta ez da gize, ez? Eta esatezu, makina, informazio bilakunda. Baina akaso hori da arriskutsua. Indu errelato bat. Claro, guk edo batzuk gaitasuna daukate esateko hau ez da hain zuzena, baina... Baina hori komplikatu da, nik galdetzen badiot ez dakit, Norvegiako ez dakit zer, eta egiten baita errelato bat, esate, perfektua izan da. Ez? Eta igual zatezu erditik aurreak gezurra da. Asmatu indu, ze informazioa bilatzen hasi da makina eta bukatu du Txinan. Da Txinako gertaera bat hemen txertatu du da, nik zer daki ba, ez? Errelato hortan galdetuko bagenio inteligentzia artifizialari, haizu Euskaldunon hizkuntza eskubideak nola ditugu? Ez dakit, nik ez dakit adimen artifizialak zuk zer esango zenuke Lorea? Ze goratan gaude? Adimen artifizialak akaso esango luke ongi? Esango luke, beti... Gezurrak esaten baditu. Beti, nik uste beti erantzun diferenteak ematen ditu baina. Nik zer esango nuke bida, nik esango nuke Marcela Lagarde, hau da antropologo mexikar bat, eta feminizidioen legea berak, bere ekipoarekin aurrera aterazuna, eta diputatu izan zen, eta oso emakume feminista antropologo ezaguna eta ere esate zuen emakumeen eskubideak zein gutxigitasun mailan geratuko diren ari gara negoziatzen. Eta guk askotan esaten dugu Euskaldunon eskubideak zein gutxigitasun mailan geratuko diren ari gara negoziatzen. Uste hor gaudela. Osea, gure euskal hiztun izatearen eta euskal hiztun komunitate izatearen eskubideak noaino gizarteak guk onartuko du noaino jetxi. Gehiago jetxi daitezke, jetxiko dira. Osa, noraino zaigu tolerable eskubide batzuk galtzea. Emakumenak bezala, hori esaten da, gizarte batek soportatu dezaken indarkeria hori praktikatzen du. Soportatzen badu urtean 20 emakume hiltzea, gutxi asko zer pasagabe, kenduta manifa batzuk eta deklarazio batzuk, hurrengo urtean, hilko dituzte 30, ulertzen. Beti, gizartea tolerablea egiten du hori. Zer da tolerablea? Desagertze euskararen kasuan? Indarkeri matxista ohikotzat eta normaltzat ematea? Non dago marra hori? Home, batzuentzat, nik uste dute arazo euskara dela, beraz euskararik ez palego, arazoa konponduta legoke. Nik uste dut hori, estremo hori existitzen da, oso estremoa egiten zaigu, baina esango nuke existitzen dela eta ez hain urruti. Gero daude estremo horretatik honea xo datozenak, pixka bat,
bueno, tolerantzia batera, bueno, bai, ondo, euskera bai, baina muga batekin, Bueno, emakume izaten zaiguna, bai, eskubide batzu bai, baina zaitezte pasa, ez? Ez zoratu ere. Feminista izatetik ez pasa, feminazi izatera, edo euskaldun izatetik ez pasa, taliban bat izatera, ez? Orduan, beti muga baten barruan bai, zeintzu dira muga horien barruan? Baina egunero jasaten dugun indarkeria hori, euskeraz bizi nahi dugunok, eske egunero jasaten dugu. Kafe bat eskatzera joaten garenean, Okin negira, edo zein egunerokotasunean. Eske eta zutu egiten du, gogorra da, resistentzia maila hori. Bai, resistentzian egotea oso gogorra da. Bai, eta beti hor. Eta orduan nik uste gaudela, nola negoziatu ahalik eta eskubide gure aldetik gehie, baino ez totalak. Naiz eta hizkuntza ofizial deklaratua izan, ulertzen? Ze batzutan, entzu dizu diskurso batzuk, eta esatezu, bueno, esantzazu, ez dezula ofiziala izan dadin nahi. Hobetu ulertuko, Ja, bai. Ze ofiziala... Bintzat mai gainean jarriko ditugu. Ofiziala barin bada, ez da, oso, gauza batzuk oso evidenteak dira, eta da, administrazioan elebidunak sartu behar dira. Gaur, bihar etzi, atzo, sartu behar ziren, ez dakit. Osea, kronogramak egiten espezialista dira, Excelak bai, ez da problema. Problema da, langile publiko guztiak elebidunak izan behar dute? Nik esango nuke baietz. Katalunian ala dia, Espainian ala dia, Frantzian ala dia, Galizian ala dia, Suizan ala dia, Italian ala dia, osea, inorri itzai okurritzen esatea, bizkuntza ofizial daude, baina, bueno, berdin du. Baina ez dut kontutan hartuko. Batekin. Bueno, orduan guazen gauzari, ez? Zertarako ditugu legeak, ez? Betetzen ditugu legeak. Hori da, ez? Zuk esaten duzun arabera, administrazioan lan egiteko, administrazioan parte hartzeko, baina, bueno, hemen kontutan hartu zuk esan dezu ere hizkuntza ofiziala ikusi dugu, adibidez, Madriden, kongresuan ikusi dugu, orain euskera, bueno, eta beste hizkuntzak ere jaso dituztela, hitz egin daitekela, eta, bueno, aurrera pausua bai, baina akaso izan daiteke puntutxoa ikusten dugu, Espainia administrazioa dela, Frantzia ere hor beste administrazioa daukau, eta gu erdi-erdin, nazio txiki batean zaila, bi administrazioen artean kudeatzea, eta dirudinez, Sánchezekin, ez dakit bidea irikidan, edo komeni izan zaion pixka bat bidea irikitzea hauteskundei begira? Bueno, nik uste dut zaila dela hemen. Euskal Herrian esango nuke. Eta hortik kanpo ere bai, noski. Hortik kanpo ere bai, ze, bueno, marko orokorrak horiek dira, ez? Eta Frantziko estatuak hizkuntza frantsesa besteik ez du ez ofizialtzat, ez onartzen, osea, euskara ez da existitzen. Administratiboki ez da existitzen, legalki ez da existitzen. Bueno, euskara eta Frantzian dagoen beste hainbat hizkuntza, ez? Ez di existitzen, ez dute inungo ez eskubiderik, ez hiztunek eskubiderik, osea, subjektu eskubidedun gisa, zu euskaldun gisa ez zara existitzen Frantzian. Hori da, bueno. Ez errez izatea, ez da? Eta Espainian, Espainian antzekoa, baina beste modu batea, baina Espainian konstituzioak esaten du, espainola ikasteko obligazioa du espainol guztiek. Eta hori da, hain zuzen, espainole naziotasuna lortzeko lehen baldintzetako bat. Munduko edozein txokotati zatozela. Baita Orruñatik etorritare, esan eta euskalduna izan dare. Bertako hizkuntza ofizial bat jakinda ere, ez? Eta euskera nola kontemplatzen da? Euskera kontemplatzen da eskubide gisa. Eskubidea duzu, euskera ziteko, eskubidea duzu ikasteko, eskubidea duzu. Oinarrizko eskubidea, baina. Bai, baina eskubidea zurea da, baina oinork ez badu obligaziorik, eskubide hori kapritxoa da. Total. Iten badio norbeti euskera besterak ez badaki, esaten badio, ez zaitut ulertzen da, orduan ere eskubidea nun gehatzea. Hortxe. Bueno, esan nahi dut, oinarria oso nesparekatasun handikoa dela ez da. Eta orduan horren gainean, saiatzen geha legeak egiten, da legeak alik eta nolabait pixka bat menderakuntzaren eta minorizazioaren eta politika positiboen eta indargarrien teoria soziolinguistiko baten arian feminismoak egiten duen gauza bera, ez da? Zer norbaiteke, hori entzuten da dagoeneko, ez? Eta Espainian entzuten da, ez? Emakumei onartu zaizkien hainbat eskubide, diela kuotak edo direla demagun emakume 50 urtetik gorako emakume langabean daudenei lehentasuna emango zaie lan baten aurrean edo, ez, horrelakoak, ez? Diskriminazio positibo horiek. Bueno, hainbeste daude, ja entzuten da Madriden eta Espainian entzuten da diskursa gizonen kontrako.
neurriak direla. Claro. Eta hemen, klaurun, euskararen areda, erdaldun elebakarren kontrako neurriak direla, ez? Ez da azkenean ez zeren alde, baizik eta da zeren aurka balitzu bezala. Baina egora berean bagina bezala. Ezu, berdintasuna lortzen deunen, ikusiko dugu. Orduan itziko dugu. Baina bitarten, inbarko da, gutxiago du nahi, gehiago eman, ez? Feminismoaz hitz egin dugu, liburua hortxe, feminismo, utzi ez du erakusten goazen. Oso polita da. Horreatik. Da, azala, ikeragarria da ja lehenengoa, eta edukia gehiago ez da. Feminismo zuriaren aurka. Kontatu guzu? Bai, bida hori atzo orkestu genuen justu, eta Eskafandra bilduma feministako azken liburua da. Liburu interesgarri bada, jatorriz, Rafia Zakariak idatzia da, Pakistandarra da, baina estatu batuetan bizi da, eta orain 22an publikatu zuen ingelesez, eta nahiko denbora tarte gutxian euskarara ekarri dugula. Liburu interesgarria da. Oso, zer kontatzen du hemen Rafia Zakariak? Egiten du olako ontologia bat, etnografia bat, feminismo zuriaren gainean, ez? Alegia, zer da feminismo zuria? Eta beak esaten du, gauza interesante asko esaten ditu, baina pixka kokatzeko ez da beda, alde batera esaten du. Feminismo zuriak berez, pentsamendu, erregimen, ontologia gisa, ez daka harremanik, gero matizatuko dugu, baina ez daka ene izai azalaren koloreaz, edo ene izai biologiaz, bai, esaten du. Hori da, nolabait, erregimen politiko ideologiko bat, feminismo zuria. Eta izan zaitezke pertsona razializatu, edo koloreko, eta feminismo zuria praktikatu. Izan zaitezke zuria eta ez praktikatu. Orduan, bereizketa hori egiten du, hasieratik. Gero egia da, eta berak ere esaten du, baina boleto gehiago ditugu zuriok feminismo zuria praktikatzeko, bereziki, arrazializatu kontzientzia hartuek eta horiek nolabait horrek uste dutelako. Eta zer esaten du, feminismo zuria da pentsamendu eta praktika nagusienetako bat feminismoaren barruan, dala hiperliberala, dala zuria, dala etnozentrikoa, europarra, dala kolonialista, imperialista, eta nolabait, nahiz eta gu geuk, oidan aukatu iten deun ez, gu ez gara hori, baina gero gure praktika asko horretan islatzen dian, ez? Eta unibertsalizatzeko bokazioz duen feminismo bada, ez? Gu galdera da, gu zenbateino gaude libre hori egitetik, ez? Eta beak adibide asko jartzen ditu horren bueltan, ez? Nola feminismo zuritik koloreko emakumeak nola ikusten ditugun, ze agentzia itortzen diegun, benetan gure pareko ikusten ditugun, ahaldundu behar direla esaten dugunean zer esaten ari gara. Gure laguntza behar dutela beti ahalduntzeko, guk esaten dugun bidetik ahaldundu behar direla, ez dute dute beraiek beraien genealogia. Zenbat meloi, esan nahi de, galdera bakoitzak dauka eztabaida oso sakona. Oso erretratatuak ikusten gara hemen, nik uste feminista euskaldunok. Liburuak mina egiten du, alegia, konturatzen zera esatezu, zenbat alde izan kasa hartuta edo? Bai, esatezu, bai, egiten du. Gero, egia da, nik irakurketa bat egiten diot baitaren nik liburu honi, eta hipotesi bezala uste Euskal Herriko eztabaidarako, ertz bat edo interesgarri izan daitekena da, ez? Eta feminista euskaltzaleok sarritan esaten duguna. Gugea zuri Europar lehen munduko, eta nolabait erredun ez dut uste. Zakaria beak erredunitza ebitatu iten du. Baina bai, onuradunak, azken 500 urteko historiak, ez, gu ere ekarri gaitu ona. Eta beste batzuk beste leku baten utzi ditu, eta hori ezin dugu ukatu. Eta gure azalaren koloreak ere, karga politiko eta sozial bat hartzen du, segun eta nun zauden. Hori ere badakigu, ez da? Baina alde batetik hori gara, eta kritika hau guretzako da, eta gurea da, nik uste liburua irakurri aurretik ere, hau feminismoan deseraiketa hori egiten ari garela. Dagoeneko, baina beste alde batetik gaude, euskaltzale izatearen kondizionamentuak edo baldintzapenak nun jartzen zaitun feminismo zuri horrekiko, ze feminismo zuri hori besteak beste, linguistikoki eta kulturalki oso supremacista da, aldi berean. Gurekiko bezala, munduko gainontzeko ingelesa edo espainola edo hizkuntza nagusiak ez dien beste hizkuntzekiko.
ez da penaz beste hizkuntzik entzuten debate feminista, nazioarte mailan, Bell Hooksek, oraintxe katakaragakatadun liburuan, atal oso bat eskaintzen du hizkuntzari, ez? Eta hori esaten du. Esklabismo guztiaren, esklabismoa gertatzen denean puntu nagusinetako bat da, Estatu Batuetara ekartzen dituzten Afrikarrak, hizkuntze bereko zirenak elkarbanatzea. Hizkuntza galdadin da, ez dezaten, egingo resistentziarik, edo ezer antolatu, edo goxo bizi gutxien. Galtzen dute komunikazioa. Hizkuntza tresna bezala, hizkuntzaren ukazioa. Guk hori ezautzen dugu. Hizkuntzaren ukazioa tresna, desegiteko komunitatea, desegiteko herriak, desegiteko... Orduan, prozesuak eske berdina dialeko guztietan desaten du. Eta gaur egun oraindik ere, nola kostatzen zaigun, ingelesa eztan, Estatu Batuetako markoan ari da, ingelesa eztan, edo espainola, ez? Baina, eztan hizkuntza baten, eta aipatzen du, halako hitzaldi bat ez da hizkuntzetan hasi zula, eta hemen ere gertatu izan da bezala, txistuak, eta ez da egizer, ez? Hortan ohitua gaude. Esan nahi dut, honetan ere ez ge espezialak. Euskaldunok, ez hizkuntza eta feminismoaren loturan, ez hizkuntzak ere feminismo intersekzionalen, ez da? Ardatz asko daude menperakuntzan, eta bat hizkuntza esaten, ez ge espezialak, ze hori ja, jende asko esaten du, ez? Baina, borroka bada guretzako importantea, eta uste dut, borroka horiek edo auzi horiek hizkuntzarena, uste dut izan bargeala, arrazializazioaren da, arrazismoaren kontrako feminismo bat egin behar dugula, eta kontrako gizarte bat izan bargera, eta baita supremazismoaren, lingüistiko eta kulturaren kontrakoak izan bargera, eta biek batera izan behar garela. Eta biek alde berdin. Eta hori izango dela iraultzaren bidea. Oinarri hon bat izango da esateko gero, guztio gara herri honen parte, gizarte honen parte, naiz eta zuzatozen, eta bakoitzak bere hizkuntza eduki, baina esan, edo kultura, baina, karo, hori da, eta orduan esate, baina baukugu mundu komun bat, eta da mundu komun bat justua, ez da rasista, eta hizkuntzekiko errespetuan, eta hortik sortu nahi dugun gizarte berri bat, ez? Berdinzale hori. Ikusten duzu, feminismo zuriaren aurka, gomendagarria, kontra esan asko jartzen badizkigu ere batzuetan gure buruan, agian konturatu behar girelako. Hori polita da. Nire ustez ere bai, irakurtzen dezunean gauza dena ongi, kontra esanak pentsatzeko hasieratik esan dugun hori, ez da? Pentsatzeko era. Benetan importantea, feminismo zuriaren aurka hau ere Durangoko azokan, eta beste leku guztietan, baina benetan interesgarria eztabaidatzeko aurrera egin behar dugu. Maitari, ez tegi, ez zaitutia agurtu ere egin, ez zaitutia hola esan ere, baina gustora ginen hemen solasean Lorearekin, eta gustora. Zoragarri, Maite, mila esker zuri ere etortzeatik, eta kontatu jazu, Maite, zuk prest gaur hemen gurean ere iritzia botatzeko, eta gehien bat ondo pasatzeko? Bai, hori da, beti prest. Beti prest. Lasa, iluza daukau, baina orain pixka bat motorra berotzeko analisi txikiak dakazkigu Ekil doktoreak. Eta esango duzue, ni ere Katarroarekin etorri natzaizue, Euskal Herriaren luze zabaleko zati handi bat bezalaxe, baina ezue, sare sozialak arakatzeko une egokiak izaten dira baita gaixoaldiak ere, eta gaixo daudenak alako bideoak egiteko gaitasuna dutenak, Gazan izugarrizko basakaria, eta ikusten duzue, Israelgo populazioaren zati batek, zenolako iseka egiten dien, hiltzorian dauden edo hiltzen ari diren ondoko bizilagunei. Tira, azenolako movida suetena, baina suetena noiz. Ia erabat txikituta dagoenean ingurua, milaka hildako, milaka aur akabatuta, tira, hau ere nik uste gehiegizkoa egiten ari zaigula, eta osasun mentalari dagokionan ere ez dakit hau nola eramangarri egingo zaigun, eta etorkizunean ziur, bueltan etorriko zegula eta kaso uste baina gertuago. Baina tira, ez gara irakurketa hain katastrofikoetan eroriko. Ekil doktorearen atal honetan, aste honetan bestelakorik ere ekarri nahi izan dizugu. Besteak beste, abiadura handikoa zen trena
horri buruz ere hitz egin dugu, ez dakigu etorriko den, erabakitze eskubidea ere ez dakit non izango ote den. Tira, hau ez dugu guk egin, hau guk erreskatatu egin dugu. Noizko bukatuko dira abiadura handiko trenaren lanak? Tira. 1000 euro ez ez bukatu 2018 garrenerako! 2000 euro! 2000 euro ez ez bukatu 2025erako! Status politiko berriari buruzko kontsulta. Tira. 1000 euro ez ez kontsulta egin agintaldia aurketu bainoen? Yep! Hau lotxarria da, nizu. Barkatu. 500 euro apustu ezetz kontsulta hemen egin 2030 baino lehen. Abiadura handiko trenarekin naiz arriskatzen. Noiz amaituko den ezpaitaki, ez da ama santisimak ere. Urkullu entzun da, tira, zenbat gai ditugun, zenbat kontu hezkuntza legea ere bai, baina tira, hezkuntza legari protagonismoa zerbaitek kendu badio izan da pornografiarekin zer egin. Ez bakarrik emakundek egindako kanpaina edo abian jarri duen kanpainak zer esan eman duelako, egunotan azenolako iskanbila. Ehunka eta ehunka gazte, eurek erabaki gabe WhatsApp taldeetan bapatan agertu direlako, eta zenolako edukiak, emakumeenganako indarkeria bakarrik ez, baita eduki frankistak ere. Ezue, nola itzultzen den kontua, ezta? Badirudi hau erraz edo baten bat zerbait egosten ahalegintzen ari dela. Tira, guk geure pozima propioa egosteko aprobetxatuko dugu tarte hau. Besteak beste, Osakidetzako itxaron zerrendetan zaudete zuek, ikusi dugu sare sozialetan baten batek halako okurrentzia izan duela, eta Osakidetza ikusten duzue irudietan, privatizazioak nora eramango ote gaitu. Badakizue minbizia tratamenduak poltsikotik eta era pribatuan ezin direla ordaindu, ezta? Zuzenean, ez dakit, heriotza zigorra bat ere izan daitekeela, beraz argi, esku pribatuetan erorita, ze puntutaraino iritsi gaitezken. Baina izue, Osakidetza, hauteskundeak ezakigula noiz izango diren, akaso askoren burua uste ez da izango, baina akaso segidan ikusiko duzuena, bai. La bandera del Águila de San Juan. Los reyes católicos. La bandera de Franco es legal al día de hoy. Eta esango duzu, zertan dabiltza hauek? Barkamenak, batematik nazkagan badio, barkamenak, izan ere, sare sozialetan bolo-bolo dabilen bideoa da hau, ez da pornografikoa ikusten duzuen bezalaxe, baina sare sozialetan ikusten duzu belaunaldi berriak beste komunikatzeko erak landu dituztela, eta kasu honetan zenolako mizkinak ere izan daitezken itxuraz behintzat, ondo bilduta plastiko ederrean datorren oliasko hori aurrez aurre jarri, eta horrekin zer egin, ez da, sukaldatu. Sukaldan aritze hori askorentzako gero eta arrotzago dela ikusi dugu. Guk bideo manipulatu bihurri hauekin baina aktualitate kontu hauekin zuzenan lotu nahi izan dugu, ze oliasko kontu eta zizketan hasita, ikusi duzue, ikur frankistak edatzen ari direla berriz ere. Baina beste bihurri kerio bat. Maricón! What does that mean? Zakit ondo entzun duzuen, aizue, Pedro Sánchezen osasun mentala ere zalantzan jarri nahi izan du Feijóok tira. Mileiren estiloa hartu nahi, baina ez dute halako, ez? Ukitu hori akaso faltan, hile horrazkera ere akaso aldatu beharko luke Feijóok hori berbezela egin alizateko tira. Ez dakigu, ikusiko dugu, baina gauza serioagoak ikusi ditugu egunotan, eta besteak beste ezakit ezagutzen dituzuen Raimundo Alkanastero ezaguna egiten zaizue? Tira, iruindarrak dira, gazteak, eta Bergarako brigade lokokoekin batera zer egin dute. Ezue, egia berreskuratu, justiziak oraindik ere egiteke dituen kontu horiek lehen lerrora ekarri, tira, Mikel Zabaltzaren kasua bestera batera ekarri digute. Allá en los años 80, cuando el PSOE mandó,
las calles de Orbaizeta. Aquella historia vivió. Cuando aquí llegaban esos maderos con ganas de dar candela, odiaban mi tierra, venían a la guerra. Venían a la guerra. Venían a la guerra. Ikusten duzu, bestera batera, baina memoria historikoa gertukoa den hori ere lantzeko ariketa izan da eta guri interesgarria iruditu zaigu, baina beste ariketa interesgarri bat, pingatik aipatzen didate ez direla iruindarrak. Kine, ateranka, Lizarrakoak dira Raimundo el Canastero. Aizue, YouTubeen sartu eta kanta interesgarriak dituztela ikusiko duzue. Eta bukatzeko, bestelako doinuak. Baina ere memoria historikoaren ariketa bat da. Akaso doinua, atseina, egoberriak, etxeko giro hori, etxe batzuetan besteetan baina giro hobea izaten da, tira. Hori beste meloi bat da. Eguberriak ospatu beharra ote ditugu, eguberri kristauak, ez kristauak, bestelako ohiturak, tira. Herri honetan beti dugu diskusiorako edo ezadostasunerako kultura, gogoa, ezakit tabernako giroko beste elkarrizketa interesgarri bat izan daiteke hau. Tira, badakizue Irlandarrak, eurak ere migranteak, New York 80. hamarkada eta kantu honetan kontatzen dena nahiko historia gogorra da eta migrazioaren behalde ilun eta dramatiko hori. Guk ikerketa txiki bat egin ahal izan dugu eta Eguberritako antikantu honen historioa ekarrena izan dizuegu, zergatik Eguberriek ere badutelako beste alde emozional hori, eta tira, hain ezaguna zaigun kantu honek baduelako beste mezu interesgarria. Batira, honekin gaurkoz ekin. Hemen ginen denok kantuan izan ere abesti batzuk ez da, ze normaltasunez abesten ditugun jakin gabe zein dan esanahia, ez da, zer dan atzetikan dauden hitzak. Gabon berriz ere, neskak, kantuan ginela, beste kantu bat jarriko dizuet, baina lehenengo galdetzeko premia, berez aktualitate gordina baita, Madonna. Ez da egit, arbasoren bat izango ote zuen emakume honek euskalduna, agian ligeren bat, garai batean, maiteren bat, baina zer gertatzen zaio euskal musikarekin? Kalakakuekin ez da, maite menduzan bete-betian. Tope, Madonna zalea maite? Bueno, ez bereziki. Bueno, badakit sekulako espektakulua ematen duela, eta horrekoan lagun batekin hitz egiten da, Bartzelonan ikusi zuela berak, eta bueno, izugarria zala. Egia esan da... Jendeak ikusteko, hauxe, bi kontzertoetan, bi euskal abesti, hauxe egin zuen Madonnak ez dakit. Sagarra jo, Ama Virginia, bai hori da, Ama Virginia gaztetxo bat zegoen ere ikusi dugu. Bueno, Sagarra jo politagoa igual, ez? Bintzat animatugoa. Hori da. Gu animatugoa gara, ez da, besteak gurutzea eta jangoikoa. Txolako kontraste hori, ez da. Akaso guretzat gehiagi, ez da? Lore azun Madonna zalea zea? Ba, ikusten zaio, ez? Beso gurutzatu. Ez, bueno, emakume interesante bat iruditzezat, Madonna. Eta bere musika, bueno, ez da bereziki tokatu zait, belaunaldi gaztetakotan eta hola, eta ba, eta dantzatu egin dugu eta hori, baina, bueno, beti iruditzezat emakume baten interesantea. Interesantea eta gauzak egin ditu, no? Aldun du, itxura baten, eta, bueno, bideo horretan agertzen da, ez? Like a prayer da, ez? Kantua eta hori, baina, bueno, nik uste hori dana baditu kantu batzuk. Kritika handi bat dela. Egia da garai batean, orain dela ja 30 bat urte edo aterazun bideo hori bera apaiz batekin gurutze batean zeon apaiz batekin liatzen eta gainera apaiza beltza. Esan provokatzaile handi bat, eta bueno, hori. Artista. Bai, estimatzeko da. Errespetu bat. Madonna edo Andre Mari.
Olakotan efektua jartzen digu, ez? Lankideak oso txiste txarratzen abarkatu. Gure Andra Mari. Barkatu. Gure Andra Mari edo Madonna edo gure ez, desde luego. Aktualitateari begira, ze bai, akaso batzuetan parrez esan dezakegu, eta Milei leno ere esan dugu, ez da, eta zeurrazkera parra egiteko kontu gutxi. Argentina bezalako herri batean, eta jakinda ze historia izan duen, historia gertukoa gainera ez gara hitz egiten, ez dakize urtetaz. Eta orain Milei presidente lehenik eta behin, sorpresa ez ustea, ze lehenengo itzulian, datu batzuk egon ziren, bigarren itzulian gertatu dena, Maite? Eske gainera, boto asko batik irabazi du, Eta malo milioi tardi lagunek berai botu emotia, eske aztertzekoa da benetan, ez da? Ez da, ikaragarrian ikusi dut, ez zuela inok espero, ez da? Inbesterako gainera ikusita lehen itzulian masaren ze hori, egia da gero bigarrenak ere, berari boto ematea ez dakit horrek ere... Bai, eta pentsaztekela, boto emandakoak, baina ez, ikusi da hor, badaukala etxipena edo naska edo gizarte bat ziero horrekoan batek esaten zuena, ez da, karo, bera dela pertsonaia bakarti eta, estrabagantzia horretan eta nolabait, ez dakit, desorekatutako pertsona bat, eta igual gizartea ere holaxe dagoela, ez da, gizarteko, jente asko eta asko, holaxe daudela, ez? Zerbaiten, ez dakit, zenbat eta okerrago hobeto pentsatu dezaketenak, egia esan da, bazekiten zein ematen zioten botua, ze berak esan ditzu... Oso kurioso izan da gainera, adibidez oso birala egin zen, lehenengo itzulia eta gero elkarrizketa bat egin zioten telebistan da, ikusten zen tikez josia zegola, burua gelitzen ziola, esaten ziola beak bere buruai, iso ahotsak orain ez da unea. Eta horrelako gauzak esatezu, tira, baina milioi boto terdi. Hori da, eske ikaragarria da, da aztertzekoa. Eta gaina igual justo gehien behar dutenak hori ongizate gizarte hori, eske gehien kaltetuak esango diela. Eta baina saldu du... Zer den populismoarena, gauzak ezkagarria da. Izan ezkerrera, izan eskuinera, gauzak zein harin kudeatzea, edo zein mezu, edo zein modutan bota, eta gero aipatu duzu urrazkerak, Boris Johnson ere aztertu dute aste honetan, Trumpen horrazkera bera ere, horregatik aipatzen duen akaso, Feijóo oraindik oso bere tokian dagoela, akaso hor bere izi daitekela ez direla puntu horretara heldu, bai ordea Baskal. Bai, hauek haula daude, ez da, igual Espainiako... Ojo Díaz Ayuso nola ikusi dezakegun ze horrazkerarekin, hemendik aurrera ere, Feijóorekin batera, baina Argentina nola geratzen da? Orain zer ikusiko dugu Argentinarekin, Lorea? Itxura guztin arabera egoera ekonomiko penagarrian dago, eta azken gobernuek ere horretara. Hamarkadetan da, gainaz, hamarkadetan eta errepikatzen da... Ez dute jakinaz, hauek ere... Historiak, ez? Eta, nik esango nuke ez du bera egingo. Kontrakoa, iruditzen da, ez du bera egingo egoera ekonomikoak, beraz egoera politikoak, egoera sozialak, esan nahi, 140ko pobrezia edo aipatzen zen lehengoan, eta esan, oso kopuru ikaragarritan, ez? Eta, txampona dolarizatuko duten, edo ez, nola bai. Haidia esaten, baina gero orain... Baina bota ditunak... Botere legegilia, kabrezu eta ez daukain. Baina bota ditunak, kampainan egia da, txampona dolarizatzea, hezkuntza sistema aldatzea, osasun sistema privatizatzea, laguntzak, 140ko pobrezia dagoen herrialde baten laguntzak kentzeak. Hori saldu du. Bai. Hori saldu, hori erosi dio. Hori saldu dute beste batzuk ere baita, irabazi dute, eta Bolsonaro eta beste batzuk. Eta, esan agenda neoliberala, edo muturreko kapitalismo beranterren agenda, hor dago, Mendebalde osoan. Leku batzuetan askoz zorrotzago eta konplexurik gabe aplikatzen, baina, Europan ere hori badago, eta hemen ere hori badago, ez da. Eta, gauza bat da, sortu daitezken, ni naiz ekonomilaria, eta ez da bere intentzioak izateko, sortu daitezken krisi ekonomikoak edo egoera ekonomikoak sortzen ditu, desparekotasunak edo injustiziak, ez? Baina beste bada pentsatzea, horrela izan da, eta garai hobeak eta okerragoak existitzen direla,
bere arrazoi ekonomiko-politikoak eta egongo direnak, da pentsatzea, ala ere guk nola bizi nahi dugun. Osea, bizi nahi dugun oian batean, eta pentsatuz, bueno, ni salbatuko naiz, eta nereak salbatuko ditut, ekiz arrazoiengatik, edo saiatuko gean kolektiboki funtzionatzen, hori osasungintza guztiontzat, hezkuntza guztiontzat, garraioak guztiontzat, kulturara sarbidea guztiontzat, hizkuntzara sarbidea guztiontzat, osea, olako gauzetan edo jarriko da, indar hartuko duen pixkat, beldurra hori ematen du, ez hastea pentsatzen esatea, bida. Bakoitzak aldu nahi duela, eta noa ni oso azkar listo eta indartxoa nahi zen, agian, numaitetin ator, eta bakat kapital metaketa, horre metaketa bat, Marsek esango lukena, ni pres nago, nire bidea beste batzu zapalduz egiteko, baina, bueno, uste dute hori oso gutxik egin ezaketela. Baina gero da korrente bat, herberetan ere bai. Hori esan behar nuen, ultraeskuinaren loraldi bat ari gara ikusten berriz ere, esaten du ziklikoa izaten dela. Ideologia hori ere gugan txertatzen da, batzutan, esan ez da bakarrik... Eta gero da, karo, misoginoak, bueno, islamofobia... Bai, ez gero balore ezkor guztia. Eta ez da, klaro, eske da, lehen oiana. Bakoitza, zu atzen gehatzen zela, bazure errua da. Barra librea, da zer gauza. Inork zapaldu zaitulako. Bai, eta batzutan hori, askotan esaten da, kapitalismo kognitiboa edo, ez da, erregimen ekonomiko bat, ez da, erregimen politiko bat, baizik, subjektibazio prozesu bat, gu gea. Kapitalismoa, gu funtzionatzen. Individualismo hortatik gu hasten gara ikusten. Ez da ente gu hasten gara ikusten beste horrela, gu hasten gara oso balio individualistakin geure bizitzak funtzionatzen, bueno, merkatuaren legera funtzionatzen. Lehengoan, Ane Larrinagari entzuten nion esatezula politika konsumista bat dagoela, ez? Osea, merkatuan gertatzen dela gaur egun, edo merkatua dela politikaren agertoki bat. Eta horre egiten dela politika, parte hartze politikoa merkatuan. Eta politika bera ere merkatu badala. Orduan, garai bateko leialtasunak, alderdiekiko, bozkarekiko, ideia batzuekiko galdu dela. Gaur jertxe urdina eta torren astean erosiko dut beste bat zeharo kontrakoa, eta politikan eberdin. Gaur bozka emango dio Mileiri eta hurrengoan... Kortxoaren teoria, ez da? Bai. Black Friday politikoa daukagula, hori desastria. Beste hori da pixka bat nola subjektibatzen garen, nola egiten garen persona horrelako, esan nahi dut. Desmerkantilizatzea. Agian izango ditu, baina diferentea dira, ez? Orain arte izan da kasi bozka bat, kasi familiti dator batzutan. Odola bezala. Eta, ez da hori ona o txarra dan. Ez da egit, norbetik izango du, askatasun falta seinalea. Garba, bai. Baina beste muturra, ez? Igual dit, guaino ni, bi tontakeri, bi astakeri izan ditu ekiztun grazia indita, baina beste izurratuko du, eman ingo diot, ez da? Hoi baino serioa da kontua, ez? Ez dakit serio. Espero dezagun frenatuko dutela, ez dakit. Espero dezagun frenatuko dutela, edo ikus... Epaileak, kongresuak. Horrek ez dauzka. Ze kongresuan gutxiengo baten dago, eta horre ezingo du egin ustez nahi duena. Ustez, baina ukatzia baitza diktadurakoa, eske bueno, da. Bai, ukatu egin oso muturrekoa. Bai, baina hori gainera ekinek esan duen bezala populista izate, izar zoro bat izatearen arriskorrekin. En fin, analisi eskatu diogu Andoni Ollokiegiri guzti honen inguruan, eta Andonik bere artista izaera horrekin, hauxe. Don't cry for me, Argentina. Milei will never let you. Normal, Andoni, beroketa behartzen nuen, ez da? Mileien inguruan kantuan jartzeko lehenengo ai batzu bota behar dira, ulertzen dugu, ze ai, eta irrintziak ere botako benituzke. Milei bozkatu du Argentinak, ezberdin omen delako, sistemaren kontra omen zen, orain oso alde dago, gorrotatzea erraza da, jendeak zu bozkatzeko, ta zure ustelkeri fascistak askatasunez altzeko. Milei
milei, maltzurra eta sionista, milei, delirio fascista, milei, Argentinako hipokrita, milei, fatxo baldar machista. Gorrotatzea erraza da, jendeak zu bozkatzeko, ta zure ustelkeri fascistak askatasunez saltzeko. Milei, maltzurra eta sionista, milei, delirio fascista, milei, Argentinako hipokrita, milei, fatxo baldar machista. Ai, Andoni, ze goixu esaten dituzun gauzak, baina hola, taka, zaplaztekoak emanez hori ere eskertzen da. Neskak, ja, azken txanpan sartu gara, ja, bukatze aldera egin behar dugu, hitz egin dugu hizkuntza sistemaz, hizkuntza legea, ze desastre. Eta gaur, ez dakit, gaur egun zenbateko aurrera bideak izango ditugun, ze sekretutxo bat, orain dela urte batzuk, kongresuan bazirudien pixkat aurreratuago edo konponduta zegoela. Y estamos poniendo ya las bases para nuestro sistema educativo propio, que deberá venir de un nuevo marco educativo que incluya un currículum propio, qué queremos que estudien nuestros hijos e hijas, y un único modelo lingüístico para formar a un alumnado euskaldun y plurilingüe. Euskal Herria ha hablado alto y claro. No a la LOCE y sí a un sistema educativo propio. Maite, ikusi zaitugu, urtetxo batzuk pasa dira dagoeneko. 10 urte izango dira. 10 urte eta garbi esate zenuen, la LOMCE eta ez da izate, zenbat hobetu diran gauzak, Bueno, hortxe gaude, elia la marmota ematen duenek ez da. Zaila, oain atzera begiratzen duzunean kongresu garai horiek, enbidia pixkat, nostalgia pixkat edo, Baterez, ez da? Eurentzako, dana, osasorik. Eurentzako. Bueno, beste garai batzu dira, beste egoera bat, baina... Kanpotik ikusten den zirko erromatar hori da? Hori da, hoxe berori. Bueno, orduan ezin genuen esarrekin, apisonadora izugarri aurra zegoen, eta, bueno, zaunka egitea baino zegoen gelditzen. Eta orain aukera gehiago daude, baina, bueno... Fatxapila hori hor dago. Fatxapila hori hor dago. Guk fatxodromoa ditzen dugu. Guk fatxodromoa, bai. Izena jarri dugu fatxodromoa. Beste indar bat dauka, bai. Hori da. Alare ikusi zaitugu, gogor, zuk esaten duzu zaunka gutxi. Zuk ere Andoniren estiloan gauzak zurrun eta ongi bai, baina beti goxotasunez. Eta hori benetan politikan ere eskertzen da batzutan. Baina ez horrela bakarrik, baizik eta bertxotan ere, bai, euskeraz hitz egin daiteke orain Madrilgo kongresuan, bai, baina Maite, bertxotan ikusi. Euskal Herrian gure hezkuntza ari gara eraikitzen. Señora Ariztegui. Señora Ariztegui. Señora Ariztegui. Señora Ariztegui. Señora Ariztegui. Señora Ariztegui. Ja, bale. Bueno, gaurko gunean bukatzeik egongo zan, ez? Egongo zan, Akaso kongresura bidale beharko ditugu Maialen eta Amets eta Andoni Gaina eta hau denak? Bentsat, orain daudena paino, bueno, animatuko lukete. Animatuko lukete, akaso, Madonak, Madonak hartzen baditu hau denak, bertsolari guztiak eta horrelakoak, kontuz zer egin daiteken. Zirkortan. Izan ere, bertxotan, Maite, horri ere utzi nahiko nioke, izan ere zorain pensionistekin bat zaude etengabeko borrokan, benetan zora harriak zaretelako, eta ez zuengatik borrokan, guregatik aizaretelako borrokan, askotan azten zaigulako guregatik eta gu baino gazteagok direnengatik. Baina bertxotan hori ere, zertan izate kontatu jazu? Bueno, ni justo oraindik lanean nago, baina, bueno, hola,
eskatu dut laguntza, eta azken batean, hor jente multza handi bat, edo eragile multza handi bat baita, oraindik pensionistak izan gabe, ere mugimendu horrekin eta eren helburuekin bat gatozenak. Eta orduan, hau beste ekimentxo bat, nik uste dut pentsionisten mugimenduak, hori batez ere merito handia, izugarria daukala, euren bizitza nolabaia konponduta edo aldaketa asko igual ez dute ikusiko pentsiotan, gehien bat ondoren gatozen ontzako, ez da ari direla burrukan lanean, eta ezin zaie ukatu, daukaten irudimena eta gauzak proposatzeko, ekimenak aurrera eroateko kapazidade hori, ez? Bizikleta martxa, oinezko martxa, araualdiak, nik ez dakizen gauza. Bai, kemena, indarra, eta benetan, nik herrian ikusten du, eta ikaragarria da. Astelenero hor, eta astelenero irakurketarekin, eta buruari emanaz, Loreak esan duan pentsatu erainaz, eta hau ere, ariketatxo hori pixkat bide hortatik doa baita, ez da? Batetik, euskerari ekarpentxo bat egitea, ze hor, bada belaunaldi bat, oso zigortua izan zena, euskera zela eta askoren kasotan eten egin zen hor, transmisioa, beste asko kanpotik etorretakoak eta baliabiderik ez, eta frankismopean ezin ikasi, eta orduan, euskerari izugarrizko ekarpena egin dio belaunaldi horrek, baina oso zigortua izan da baita. Eta orduan, hor, nahi da ekimentxo honekin, bertzotan jarriaz jentea, bertzoak jarriaz, ekarpentxo hori egitea. Eta bestea da igual, baita, jente desberdin bat ere mugimentura ekartzea, eta mezu hori gehiago zabaltzeko biltzea, eta baita buruari iragitea, ez da? Ze, klaro, batean bertzoa botatzea ez da hain erreza, baina, bertzoa... Hain erraza diozu, oso zaila da, hain erraza. Ez dela hain erraza, baina batez ere, bentsat, hor jarri eta idaztea eta buruari eragin eta zer nahi dugun baita, ez da pentsiotaz ari garenean, ez? Zaintzataz ari garen honetan eta bizitzak erdigunean jartzeaz, bizitzaren azken fasean, luzea izan nahi dugun fase hortan, ez da, baina danok iritsi nahi dugun horretan, nola nahi dugu baita bizitzea, pentsioak zer suposatu behar du. Hori, gizarte berdinzaleago hori nola eraiki, ez dakit, erpin asko ditu pentsioen gai honek, ez da? Eta orduan, bertzotan, hortaz, ekarpen bat egin daiteke baitxa, pentsatu eta... Zenbat balore sartu dituzuen barruan, Txokon? Txokon, euskera, transmisioa, galdutakoa ekartzea, indarrarekin. Eta irekitzen da baitxa euskaradun komunitate osoari. Hori da. Eta baita oraindik pensionista ez denari ere, 60 urtetik aurrera duen edonork, eta euskeraz da, munduan beste puntuan baldin badago ere, diasporarekin badaude kontaktuak, badago jendia bialtzen hasi dena, hemen Euskal Herri osoa, lurraldetasuna zainduta, beraz, 3 6 bertzotara, bakoitzak nahi duen neurrita doinuan, eta bota desala. Urtarrilaren 15 arte, denpora dago. Entzun dezue, Maite Aristegi, bidali zoragarria, ekimen oso polita. Nei oraindik falta zait pixkat pena, nire bertsoa zoragarria galdu dituzue. En fin, baina gurasoei esango diet, animatzen diren. Hori da, animatu zela, polita izango da, zenbat eta aberatzagoa den. Esaten da ez da, kantatzen duen herria ez da inoizilko, beraz, kantatzen jarrai dezagon, Madonarekin batera eta dantzan gainera. Tomaia, gulagoak orain kamara istean dantzan eta kantuan hasiko gora, galdu ingo duzue. Zeingo zaio, Loreak behidatzen hau esaten, ez, nik ez eta egingo. Loreak burua jartzen du dantzan. Lorea Agirre, Maite Aristegi. Ekinen mila esker eta zuei eskerrik asko ere horri izateatikan, datorren astean gehiago hementxe izango baituzue. Betiko moduan eskerrik asko eta orain bukatzeko musika pixka bat, Izaro, iparralderantz, zuentzat. Eramana zazuzuk orain, oraindik iparralderago, munduari buelta emateko, sekula iparra galdu barik,
beto. Edozein lekutan nintzake, berteko bertan jaio banintz, ta ikusi nahi ditut guztiak, sentitzeko nire bertsioan hitz.